Zatiki algebraikoak, biderketa eta zatiketa. Zenbakiekin nola egiten da biderketa eta zatiketa? 14 bosten bider 10 berrogeita bederatziren. Goikoa goikoarekin, azpiko azpikoarekin. 14 bider 10, 5 bider berrogeita bederatzi. Ez ditugu biderketak egin behar, bakarrik adierazi nola lotuko lieken zenbakiak. Zenbakitzailea zenbakitzailearekin, izendatzailearekin. Eta zatiketa nola egiten da? Guruz biderkaketa eginez, ez da? Hau da, 7 elkartuko litzeke bidertzen dauden zenbakioiekin eta 3 hemen daudenekin. Zatiki algebraikoekin biderketak egitea baina beste bide batetik jotzen da. Jotzen da simplifikatze bidetik. Hau da, nik egin beharrean hemen biderketa egiten dutena da faktorizatu zenbakiak. 14 7 bider bida. Bider. 10 5 bider bida. Eta honekin, guruz biderkaketa egitean, elkartuko litzeke 7 zenbakia. Guruz biderkaketa egitean. Eta 5 berrogeita bederatzi 7 bider 7 da, eta hauekin elkartuko litzeke 3 zenbakia. Faktore guzti hauek izango ginuzteke zatiki algebraiko honetan. Ze gertatzen da? Biderketa hilarak dauzkagunean, 7 eta 7 simplifikatu daitezke, 5 eta 5 faktoreak simplifikatu daitezke, eta 7 eta 7 zergatik biderketa hilara batean dauden zenbakiak errepikatuz, eta zenbakiak simplifikatzen jungo bagineke bezala. Zati 7 denak, zati 5 guztiak, zati 7 guztiak. Orduan, azkenean, proposatu zaigun biderketa eta zatiketa hau, honen zatiki baliokidea, 4 iruren izango litzeke. Zatiki algebraikoekin antzeko gauza egiten da. Zatiki algebraikoekin, ematen zaigunean ariketa bat egiteko, begiratzen dugu lehenengo zer eragiketa dauden. Biderketa eta ondoren zatiketa. Nola egiten da biderketa? Nola lotuko ginozteke polinomioak? Hau bidertuko genduke honekin, kenketak eta batuketak bidertu behar ditugunean, babestu egiten dira parentesi batean. Hau da, hau guztia bidertuko genduke guzti honekin. Eta izendatzaile guzti honetan dagoena, beste guzti honekin. Zergatik honek balio badauka. X baldin bada 5, 5 berdi 25. 25 bat 24 da honen balioa. Orduan, hau guztia hartu behar dugu bidertzerakoan. Orduan, batuketak eta kenketak bidertzean babestu egiten ditugu. Baina ez dugu biderketa egin behar. Ondoren izango genduke zatiketa hau pendiente hemen. Zatiketa egiteko guruz biderkaketa egin beharko genduke. Orduan, orain, izendatzaile hau parentesi batean gorde, batuketa denez, eta elkartuko litzeke, hilara honetan eta X hau, beste honetan ezarriko genduke. Baina lehen hau zenbakekin egin dugun bezala, ez da kontua biderketak egitea baizik eta faktorizatu hemen dauden polinomio guztiak eta gero ahaldiren errepikatuta dauden faktore guztiak simplifikatu eta zatiki baliokide bat ematea. Faktorizatuta, X berbi kenbi X gehi bat formula berezia da, X gehi baten karratua. Faktorizatuta, faktore komuna dauka. Lehenengo biderkai komuna dagoen ikusten dugu. Xek X bidertzen du. Eta Xek bi bidertzen du. Zer bidertzen ditu Xek? Xken bi bidertzen du. Parentesi batean gordeta. Eta honekin elkartuko litzeken X gehi bat izendatzailean dagoen polinomio hau. Lehen mailakoak denak. Ikusten duzu, denak lehen mailakoak jartzea lortu dugu. Orduan, faktorizazioa bete da. Orain izendatzailean dauden polinomioekin. X berbi ken lau formula berezi bada. A berbi ken B berbi. Hau da, hau Xen karratua da eta hau bi zenbakiaren karratua da. Orduan geldituko litzeke X gehi bi bider Xken bi. Eta beste hau, hilaran. A berbi ken B berbi, X gehi bat bider Xken bat faktorizatuta. Eta hauekin elkartuko litzeken X faktorea. Ze gertatzen da hemen? X gehi bat eta X gehi bat. Pentsatu X dela lau gehi bat 5 eta lau gehi bat 5, 5 eta 5 simplifikatu ingo ginozteke. Pentsatu X dela lauken bat 3, lauken bat 3. Hemen 3ko bat izango nuke eta hemen bi daudenez, berretzaile hori kenduko nuke. Xek, X eta X faktore berdinak simplifikatu daitezkenak. Eta X izango baliz 5, 5ken bi 3, 5ken bi 3. 3 eta 3 simplifikatzea posible izango litzke. Parentesi faktore osoak simplifikatzen ditut, zergatik ez da X simplifikatora izik da. Xken bi, 5ken bi 3, balio guztia da simplifikatzen dena. Zer gelditzen dira orduan ariketa, hau da, ariketa proposatzen zaigunean, biderketa eta zatiketa egitean, lortzen dugun zatiki baliokidea ahalden eta gehien simplifikatua, izango da hemen gelditzen zaigu Xken bat, eta izendatzailean gelditzen da bakarrik X gehi bi.